Erne, boa! Bidaiarik luzena ere pauso batekin hasten omen da. Itxasoan, arraunkada batekin. Mundu bira alaxe hasiko zen seguruenik. Zer behar da alako bidaia bat burutzeko? Asteko itxasontzi bat. Elkanok Victoria izeneko nao batean eman zion munduari itzulia. Ontziaren garaiko irudi gutxi dugu nolako izan zitekeen jakiteko, horregatik etorri gara Albaolara. Eraikitzen ari diren San Juan baleontzia berriagoa da, baina abiapuntu teknologiko bera dute biek. Hau da, garai hortan sortuko dan lehenengo zamaontzi transozeanikoa. Asmo nagusia garai hortan baleolilloa kartzea zenez, solairu bat gehiago gehitu ziotela. Lekua behartzute. Hori da, beren erronka hori izan, ez? Alik eta barrika gehien ekartzea. Hala ere, oinarrian, eraikitze teknikak berberak edo antzekoak izango ziren, bai, ez da? Hau berrixiagoa izan arren. Bai, pixka, 40 bat urte berondoko ontzia da hau, baina ezaugarri berdinak, bestela, ontzia eraikitzeko sistema berdinak eta logika berdina daka honek, eta bai Victoriak. Nahoen ezaugarriak ziren karel edo frankobordo altua izatea, urik ez sartzeko egokia, eta brankan eta txopan zeuden gazteluak. Sevillatik bost naho edo ontzi irten ziren 1519ko abuztuan. Haietako hiru Euskal kostaldean egindakoak ziren. Kasualitatea, ez da gutxiago ere. 16. mendean mundu mailako potentzia bat ziren Euskal ontziolak. Razoi nagusietako bat da hemen aurkitzen zialako material nagusiak itsasontziak eraikitzeko. Hemen oso burni ona ekoizten zalako, ferreriak zeuden. Eta gero ere bai, hemengo egitura lotura zuzena daka Euskal Herriko basogintzarekin. Ez, itxasontzi horiek, esan dezakegu, aldez aurretik ja sortzen hasiak zirela basuan. Aritzi pina abarrak adarra zaintzea, bideratzea, eta horrekin lortzen zuten basogintzaren ekoizpena optimizatzea. Hipotesirik zabalduenak dio euskaldunok merkatari normandiarrengandik ikasi genituela itxasontziak eraikitzeko aurrerapen teknologikoak, baina agote ez dago guztiz ados horrekin. Hori mito bat da eta ez dago bat ere frogatuta inolaz ere vikingomania baten ondorioz. Bai, baina bai egia dela Eskandinaviako herriak interesatu dielako haien itxas historiaz eta itxas teknologiaz eta balion jarri izan dute. Eta besteok ez degunez lanik egin ematen du ba haiek izan diala itxas gizon nagusi bakarrak eta hori ez da horrela. Egon dia trukaketak bertakoen itxasontziako baino hobeago baldin bazian, orduan kopiatu egiten zituzten. Bai, bai. Ezin jakin ordea, nork kopiatu zion, nori. Hala ere, euskaldunak euren teknologia propioa garatu zutenaren erakusgarri izan daiteke gertakari hau. 1304. urtean, Euskal Herrian egindako bi itsasontzi iritsi ziren Veneziara. Eta bertakoek ezagutzen ez zuten teknologia baten berri eman zuen Giovanni Villani kronikagileak. Lema Nafarra edo Baionarra izenarekin jaso zuen ontzi handietarako propio garatutako irtenbide teknologikoa. 11, 10, 9, ignition sequence start. Ilargira egin zen lehen bidaiarekin alderatu izan da mundu bira. Izugarrizko balenteria izan zelako eta historian mugarri bihurtu zelako batetik, baina baita oso kontuan izaten ezten arrazoi bategatik ere. Garaiko profesionalik onenak zeudelako. Toda la gente que se embarcó,
o fundamentalmente la mayor parte de la gente era... Ontziratu zen jenderik gehiena, esango nuke, ikuspuntu teknikotik penintzula osoan aurkiziteken onena izango zen. Bi lanbide ezinbestekoak ziren bereziki, bata arotza. Gai izan behar zuen edo zein egurrekin, konpongetak egiteko edo eskura zuen zurarekin ontzi bat eraikitzeko. Eta gero, bikestatzailea zegoen. Ontzian bi profesional horiek gabe, navigazioa ezinezkoa izango litzateke. La navegación sería absolutamente imposible. Xabier Armendariz itxas historialariak mundubiraren testu inguru teknologikoa aztertu du, besteak beste, Akurio eta Elkano izeneko erakusketan eta liburuan. Teknologia siderurgikoa geneukan, egurra geneukan, armagintza ere bai, denetarik geneukan, eta gainera Euskal Herriaren hegoaldean, Araban eta Nafarroan ere, bai oialak egiteko olioa geneukan, sokak egiteko kalamua, denetik. Osagai guztiak geneuzkan. Bai, baina osagai guztiak izateak ez du berez, ezer esan nahi. Itxas trafiko handia ere bazegoenez, profesionalek lan handia zuten eta ondorioz, azkarrago ikasten dute. Prozesu industrialak fintzen dituzte eta azkenerako teknologia izugarri hobetzen da. Beste toki batzuetan baino gehiago. De una manera bárbara que en otros sitios probablemente no se diese. Nik 16. Mendeko parke teknologikoa deitzen diot. Parque tecnológico del siglo XVI. Ze ideia polita. Alaxe zen bai. Dena hemen zegoen. Sevillatik abiatu ziren 229 lagunetik 18 baino ez ziren itzuli. Gizonak, denak, non zeuden emakumeak zein paper izan zuten mundu biran. Janire Castrillok, 14. Eta 15. Mendeetan, Euskal gizartean emakumeak izan zuen papera ikertzen du. Emakumeek egin zuten ekarpen nabaria, Elkanok lehenengo mundu bira hori gauza zezan, sortu behar izan zen aurreko testingurura. 16. Mendean, Christoph Weiditz izeneko bidaiari alemaniar batek marrazkitan jaso zituen Euskal emakumeen kargu zegoen, adibidez, arrainaren salmenta eta ontzien zamalana. Azpiegituren konponketetan ere parte hartzen zuten, edo portuetako garraioan ibiltzen ziren bateletan. Hori, maila apalekoak. Merkatari familietako emakume asko eta asko protagonista aktibo izan ziren sare komertzialetan. Itxasontzien jabe gisa edo merkantzien salerosketan. Ta honek azken finean ekartzen duena da, itxasgintza horren garapena, eta azken finean hori da apur bat bere ito hori gauza zezan sortu beharreko testinguruari egindako ekarpen hori, ez? Hori guztia, aski ikertuta eta dokumentatuta dago. Hala ere, pauso bat falta da oraindik. Testuliburuetan agertzen dien edukiak, edo museo askotan agertzen dien edukiak, edo divulgazio lan askotan agertzen direnak, ez dute islatzen historiografiak sortu berri dituen jakintza guzti horiek, eta nire ustez hor erronka oso oso polita dago, emakumeak ez direlako agertzen. Gaur egun erraza da munduan ibiltzea. Helmuga GPS-ean jarri eta ahotsak gidatuko zaitu. GPS-aren oinarriak bi dira, kartografia zehatza eta kartografia horretan kokatzeko teknologia. Itxasoan nabigatzeko ere hori behar da, baina duela 500 urte, bi baliabide horiek eskuratzeko aukera mugatua zen. Hasteko, etzen mundu osoa ezagutzen. Kostatik gertuko itxasaldietarako eta Mediterraneoan zeharreko bidaietarako nahikoa ziren mapa Portulano deiturikoak. Portutik porturako norabideen sarea zen ematen zuten informazioa, baina ez latitude eskalarik. Konpasa edo iparrorratzarekin aurkitzen zuten bidea, baina etzen navigazio zehatza inola ere. Pentsa, fantasia puntua deitzen zioten norabidea eta gutxi goraberako abiaduran oinarrituta lortzen zuten kokapenari. Kontua zera da, navigazio ozeanikoa hasi zenean, aurkikuntza handien garaian, lehorretik asko urruntzen dira, eta fantasiako navigazioak ez du balio.
Lehorrean egin oizen, pasekiten kokapena ematen duen biko ordenatuetako bat kalkulatzen, latitudea hain zuzen. Polotik gertu dauden izarrak edo eguerdian eguzkia behatuz egiten zuten, bazekiten kalkulu horiek egiten. Itxaso Ibañez navigazio tekniketan aditua da, eta irakaslea Portugaleteko nautika eta itxasontzi makineria Goi Eskola Politeknikoan. Kuadrante eta astrolabio hauek, hain zuzen, bere ikasleek eginikoak dira. Mundu bira burutzeko tresna hauek erabili zituzten, konpasa edo iparrorratzaz gain. Nola kokatzen ziren hauek erabilita? Kuadrantea iparrizarrarekin begiz lerratuz, poloak horizontearen gainean duen altuera neurtzen da. Ego hemisferioan, funtzio hori beteko duen beste izar bat behar da, egoa adierazten duena. Hegoaldeko gurutzea edo Crux konstelazioa da hori, baina mundu biran erabili zuten frogarik ez dago. Navigazio astronomikoa egin zuten bai, baina eguzkiaren laguntzaz. Francisco Albo pilotuak alaxe jaso zuen Victoria ontziaren egunerokoan. Latitudea jakiteko astrolabioa erabiltzen zuen. Zuzenean eguzkiari begiratzea arriskutsua litzatekenez, zulotxo hauek erabiliz lerrokatzen zen astrolabio hori, eskutik zintzilik zutela. Eguzkia pixatzea deitzen zitzaion horregatik. Eguerdi oro latitudean neurtzen zuen eguzkia behatuz eta bere egunerokoan idazten zuen. Behar bada iparrizarra ere erabiliko zuen posible zenean edo hegoaldeko gurutzea ere bai. Litekeena da, baina ez zuen idatziz jaso. Jasota dagoena da eguzkiaren altuera eguerdian. Bai, altuerak ematen duen gradu kopurua, eguzkiak egun hartan zuen deklinazioarekin, eta ego poloaren altueraren edo latitudearen kalkulua, biak berdinak direnez. Eta batzuetan latitude ezagunekin konparatzen zuen, esperantza honeko lurmuturra adibidez. Eta esaten zuen, bide hau egin dugu, hainbeste legoa egin dugu. Distantzia edo longitudea neurtzea, jainkoak gizakiaren adimenari jarritako muga zela esaten zen orduan. 18. mendean itxas kronometroa asmatu zuten arte, pilotuaren esperientziak agintzen zuen. Eta gainera, oinarrizko akats batekin abiatu zen espedizioa. Ptolomeoren tradiziotik zetorren erdiaroko geografia, lurra, dena baino txikiagoa zela pentsatzen zuten. Horregatik aurkitu zuen kolonek Amerika Indiarantz abiatu zenean, eta horregatik egin zitzaien hain luzea Magallanes eta Elkanori Ozeano Barearen zeharkaldia. Espedizioetan lortutako informazio geografikoa Sevillako kontratazio etxean gordetzen zen, errege errolda osatzeko mundu ezagunaren datu base edo mapa moduko bat. 1527ko mapa honetan, dagoeneko jasotzen dira mundu biraren aurkikuntzak. Lehenengo mapa zientifikotzat hartzen da, behaketa empirikoaren emaitza den latitude eskala zehatza erakusten duelako. Itxas teknologiaren garapenak eta zientziak egin zuten posible mundu bira, baina gaur egunetik begiratuta ulertu aldaiteke lortu zutena. Konparatzerik badago testu inguru teknologiko hura eta gaurkoa? Konparaketa zuzena ez, baina egia esan beste konparaketa modu batzuk bai. Askoren ustez, ospea eta izena eman zigun itxasora itzultzeko garaia iritsi da. 500 urte hauetan pixka bat bizkarra eman da ibili ondoren. Nahoen papera haize errotek beteko lukete gaur, parke eoliko flotagarriak eraikitzeko proiektu bat du martxan Teknaliak. Zer gertatzen da, 50 metroko sakona pasata ezin dugula haize errota horiek jarri eta ordun etorkizuna izango da plataformaren gainean haizeerotak jartzea, ba haizeerotak flotanteak izango direnak.
horrek izugarrizko industria berri bat sortuko du. Eta nik bai ikusten dudala alako paralelismo bat bere gaian egintzen industria arekin. Zer, azken finean guk zertaz dakigu. Gu dakigu burnia, altzeirua, lantzen, energia erabiltzen. Eta horrekin aktibitate ekonomiko berri bat sortaraztea. Iruditzen oso paralelismo politia dela. Munduari ozeanoak zabaldu dizkion kultura izan da guria. Itsasoa edukitzea sekulako abantaila da, nahiz eta gaur egun ez dakan hainbesteko trascendentziarik. Etorkizunera begira, etorkizuna itsasoan. Zalantzari gabe, azken finean, ez askotan aipatzen da lurraldetasuna, baina itsasotasuna ez da aipatzen, ez?